Zenbat Huawei geratu ote dira dendan aste honetan martxan zeuden salmentak egin ezinik. Ez dago jakiterik, bai ordea izugarria izan dela Trumpek Txinako konpainiari eman dion kolpea. Huaweiri bukatu zaio sakelekoen merkatuan munduko lehen konpainia izateko lasterketa. Hori baino gehiago ordea, Huawei bat dutenei interesatzen zaie jakitea euren telefonoen geroa zein izango den. Ez da erraza, zehatz mehatz aurreikustea, baina labur esan da, esan daiteke arriskua handia daukatela telefono zaharkituak bihurtzeko. Zergatik, ba, hiru hilabete barru Trumpek berean jarraituz gero Googlek ez dielako emango Google Playko aplikazioen egokitzapen berriak. Eta alako batean aplikazio horiek ondo funtzionatziari utziko diotelako. Arazoa da Android sistema eragilea zaharkiturik geratuko zaiela eta ez direla gai izango aplikazioen bertsio berrietara egokitzeko. Noiz gertatuko den WhatsApp, Gmail edo eta YouTubek ondo funtzionatzeari ustea, ba hor dago gakoa. Hori gertatu aurretik telefonoa bestela burtzen bada, gaitzerdi. Paradoxa da, baina zenbat eta Huawei berriago auki, ordun eta arrisku handiagoa dago telefonoa zaharkitu bat izateko. Beti ere Txinako konpainiak espadu alternatiba on bat eskaintzen.